nik hasi nuen gradu bikoitz bat, AD eta Ingeniaritza Informatikoan, Deustuko Unibertsitatean. Eta, egia esan betian izan dut grina hori gauza berria probatzeko, eta baita enpresa munduan pixkanak asartzeko. Orduan, aprobetxatu nuen udan neuzkan 3 hilabete, 2 hilabete jai horiek kanpoan praktikak iteko. Orduan, initun 3 hilabete New Yorken, praktiketan, gero Bruselan, eta azkenean Maltan. Eta horrek lagundu zian pixka bat hori, lan munduan sartzen eta ikusten zertzegoen unibertsitatea eta gero. Prozesua ez da erreixa, azken baten luzea da, elkarrizketa asko eta froga ezberdinak. Baina azken baten nahi ez dut inoiz galdetu zenbat nekien gauza bati buruz, edo zenbat programazionekin, edo ze ondo nekien egiten zerbait. Baizik eta ze gaitasun neukan ikasteko, erronka berriai aurre egiteko, baita bidaiatzeko, unibertsitateaz aparte beste zerbait egin nuen. Aurkeztuko balitza izu zure aurrean, zer egingo zenuke, nola aktuatuko zenuke. Gaur egun, Customer Engineer naiz, datuak eta adimen artifizialeko taldean, eta nire rola azkenean simple esan da gure bezeroei, bai sektore publikoari eta baita enpresa pribatuari laguntzea, beraien enpresak aurrera ateratzen edo beraien eguneroko erronka horiek soluzioa topatzen adimen artifizialekin eta datuen inguruko soluzioekin. Askotan, saiatzea izaten norbait zu etzeana hori ez da ondo aterako. Orduan, ni askotan hori oso transparente izan, empatia askokin jokatu, orduan, elkarrizketatzaile ikusi nola idan zurekin portatzen, orduan, horren arabera, jun adaptatzen pixka zure diskurtsoa. Orduan, nik uste transparente izatea, empatia askokin izatea eta zu zeu izatea, eta segurtasuna demostratzea nahiz eta ez izan momentu hortan danoko sorturi jartzen geha, baina saiatzea demostratzen zenbat balio dezun. Azkenean beka ezberdinak egiten edo baita egoten enpresa ezberdinetan askotan pasa izanez, gainean gazte izaten eta gaina ume aurpegia izanez, sartu sala batetan eta ni izatea aditua 12 gizon aurrean. Orduan, hori izugarrizko presioa da, gaina beti demostratu beharra beste gizon askok baino gehiago, orduan presio hori hor egon da, oraindik hor dago, eta askotan nabaritzen dut, oraindik gehiago demostratu behar dela, esateko ni naiz aditua eta nik dakit hemen zuei erakusteko aina edo. Ez Espainian bertan, baina beste tokietan, egun gizarte matxistagotan, eta, zaila izatea, informatikari bezala horri iristea eta hori tratatu izatea aditu bat bezala. Baizik eta, iaia bekadun bat bezala edo beste zer. Orduan, ez da hain errexe izan, baina orokorrean bai sentitzen naiz baloratua. Lortu bet segurtasuna esateko, emakumeok eta baita jende gazteak asko daukagula azkenean aportatzeko. Orduan, ideia freskoak, baita berrikuntza daukagu zainetan. Orduan, hori danan ikustez behar dutela gaur egungo enpresak, behar dutela gaur egungo sektore publikoak. Orduan, mugimendu hortan guztietan egon behar garela. Orduan, gaur egun hori uste esan dezakedala segurtasunez.